Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur irailak 13 ostirala elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan, gure ohiko kolaboratzailea den Javier Mangadorekin egongo gara. Eta honek, pasaren astean batasunaren privilegioa ospatu zenez, programazio berezia dakar. Baina honekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1923an, Primo de Riverak estatu golpea eman zuen Espainian eta euskalduren aurkako jazarpena abiatu zuen. Urte batzuk geroago, 1926an, Elorrioko Felix Urtubi Ertzilla hegazkin pilotua hil zen, frankisten aeroplano bati propio jota. Egun berean, baina 1974an, etak lehergailu bat zartarazi zuen Madrilgo Rolando kafetegian eta zibil ugari hil zituen. Eta bukatzeko, 1982an, Arrangoitzeko golfa okupatu zuen Lurra Zain koordinadorak. Errepasatu dezagun asteburu honetarako agenda. Ostiralean, bardoak 2024 ospatuko dira Lesakan, Beheko plazan. Hor gu eta herrimaren matxinatuak taldeak lehiatuko dira bardoak Nafarroako taldekako bertso txapelketako lehen saioan. Arratsaldeko 7etan Lesakako Beheko plazan da hitzordua. Larunbatean, musikadas jaialdiaren baitan, Ane Martija eta Nasker taldearen kontzertuak izango ditugu zentral aretoan. Ane Martija bakarlari iruindarrak eta Nasker Atarrabiako taldeak kontzertua egingo dute zentral aretoan musikadas jaialdiaren baitan. Arratsaldeko 8etan zabalduko dituzte ateak eta sarrerak 10 eurotik aurrera eskuratu daitezke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian lehen kontsultarako itxaron zerrenda 70.840 pazienteren kopuru errekorrera iritsi da. Nomina etengabe igo zen uztailean eta abuztuan. Atzerapena 88 egun naturalekoa izan zen joan den hilean, baina iazko aldi berean 79 egunekoa izan zen. Argazki nagusian, anaitasunako plantilla guztiak pabilloiaren atzealdeko batean jarriak daude argazkirako. Titularrean, anaitasunak giharrak atera ditu. Klubak kategoria nazionaleko plantillak aurkeztu ditu harrobi osoan babestuta. Hori koloreko berrietan, trafikoak alkohol tasa jaitsiko du. Beste alde batetik, osasuna taxoare berreskuratzearen alde. Eskuineko berrietan, batetik, Arastik baztertu egin ditu zerga arloko aldaketa handiak hurrengo aurrekontuetan. Bestetik, elikagaien prezioaren jaitsiera berri batek urteko 2,2an utzi du KPIa. Jarraian, Europako Banku Zentralak 0,25ko tasen bigarren jaitsiera iragarri du. Bukatzeko, gizarte politiketan gehien inbertitzen duen erkidegoa Nafarroa da. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroan lehen kontsultarako itxaron zerrendaren errekorra. 70.840 paziente. Maria Txibitek ez du osasun departamentuaren kudeaketari buruzko iritzirik eman nahi. Argazki nagusian, Errioxako Bigera herrian alkoholemia kontrol bat. Titularrean, alkoholaren aurkako gogortasun handiagoa. Gobernuak alkoholemia tasa 0,5tik 0,2ra jaitsi nahi du, garagardo batekin ematen dena. Eskuineko berrietan, alde batetik, Europako Banku Zentralak berriro murriztu ditu interestasak. Beste alde batetik, familiei eta autonomoei zergak jaisteko presioa egin dute UPNek eta geroa baik. Azkenik, harremanak haustea kaltegarriagoa litzateke Venezuelarentzat, Espainiarentzat baino. Goiko berrietan, batetik, osasunak 12. soldata muga du. Bestetik, Maria Zirauki eta bere abentura Arabian. Amaitzeko, Paula Ostizek ostadar maiota nahi du.
Gararen titular nagusian, 31 urteko emakume bat indarkeria matxistaren biktima berria da. Janeli González zuen izena eta 31 urte zituen. Indarkeria matxistaren azken biktima da Euskal Herrian, 4. aurten. Argazki nagusian, Usoa Zumeta eta Juan Manuel Lumbreras ditugu. Titularrean, Zumetaren unibertso indartsu eta koloretsua bueltan da. Zumeta 24 izeneko erakusketa usurbildarraren 11 olio berriez osatuta dago. Ezkerreko berrian Iraitz Mateoren kronika dugu. Eskatzen duzun imigrazioa da heltzen zaizuna. Beheko berrietan, alde batetik, bonus sozial elektrikoa erabiltzaile naturaletik urrun. Beste alde batetik, Israelek Urguari eraso dio gose gehien dagoenean. Bukatzeko iritsi da atalean, alde batetik, Urdaldiko festen harira. Bukatu da, akabo, salbuespenak salbuespen. Beste alde batetik, Atlantikaldia irailaren 19tik 22 ospatuko da, Errenterian, artxipelagoa lelopean. Jarraian, zinema munduan, karteldegiak badu zer eskaini estreinaldietan. Azkenik, kontzertu eta erakusketa eskaintza oparoa. Berriaren titular nagusian, emakume bat hil dute Bilboko Santutxu auzoan eta haren bikotekidea atxilotu. Etxean entzuten ziren oihuek ohartarazi zituzten bizilagunak, asteazken gauerdian. Larrialdi zerbitzuei deitu eta haiek hilzorian aurkitu zuten 31 urteko Andrea. Emakumeak arma zuri batekin eragindako zauriak zituen eta gizona etxean bertan atxilotu zuten. Argazki nagusian, marrazkiek eta ikus entzuneko zenbait formatuk osatzen dute atzera begirakoa erakusketa. Titularrean Isabel Ergeraren atzera begirakoa. Artista eta zinemagile donostiarraren 40 urteko lana bildu dute Kurtxaleko Kubo aretoan. Beheko berrietan, alde batetik, interes tasak jaitsi ditu EBZ-ak inflazioaren apaltzea baliatuta. Gordailuen tasa puntu laurden jaitsi du, 3,5%, baina ez du aurkitu urrian zer egingo duen. Beste alde batetik, 70.840 nafar daude mediku espezialista batek noiz hartatu zain. Jarraian, Alberto Fujimori Peruko presidente ohia hilda, minbiziak jota. Goiko berrian, Gorka Aranberri Urdaibaiko patroiaren hitzetan, kirolariak irabazteko gosea behar du, eta nik badaukat oraindik. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, 78 plazako lan eskaintza publikoa onartu du Iruñeko udalak. Aurre ikusitako plazen artean gehienak udaltzainentzat dira, 22. Halaber, badira 10 langile sozialentzat eta beste 10 administrari laguntzaile eta ofizialentzat. Eskuineko berrietan, pisu turistikoei buruzko saio monografiko batekin abiatu du denboraldia Euskal Herria irratiak. Astelenean hasiko du gure irratiak 2024-2025 denboraldia, Iruñerriko euskaldunen komunitatearekin eta komunitatearentzat aritzeko konpromisoa berretziz. Eta iaz abiaturiko bideo-podcastei bultzada berria eman. Behekoan, goikoan, lesakan abiatuko da gaur bardoen arteko lehia. Nafarroako taldeko bertsolari txapelketako lehen saioan, Orgu eta Arimaren matxinatuak taldeak aurrez aurre ariko dira gaur, 7 aurrera, Lesakako beheko plazan. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain gure ohiko kolaboratzailea den Javier Mangadorekin egongo gara. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ongi eta zuek. Oso ongi, beti bezala. Primeran. Bueno, gaurkoan programazio berezia ekartzen duzu, ezta? Bai, igual moztuko dugu pixka bat aurreko gaia. Eta aurreko astean, Batasunaren privilegioaren 601. urtea ospatu denez, orduan iruditu zaigu, moztea, egokia moztea eta hortaz hitz egitea pixka bat. Oso dokumentu bitxia da, nahiko gure ikuspuntutik ikusita oso bitxia. Gaur egun,
ezin ustekoa da jarri behar gara garai hartako gizartean, ulertzeko pixka bat, ez? Kontua da, Iruña garai hartan, ari gara duela mende asko hitz egiten, ez? Iruña ez zen Iruña bakarra, zen hiru burgo, oso hurbil haien artean, horregatik betidanik hemen gaur arte, mantendu da esanez ez Pamplona, hemen Iruñerrian ez da izan Pamplona, bizik eta Las Pamplonas, eta badaude kantak eta hola, zergatik hiru zirelako, hiru Pamplona, hiru hiri, hiru burgo. Eta oso hurbil, ja, komentatu genuen aspaldin, oso hurbil izanik, haien astean, liskarrak eta eztabaidak eta historiak gertatzen ziren oso maiz. Bai, Nabarreria zegoela hor. Bai, liskarrak nahiko larriak askotan, Nabarreria desagertu zen, erre bat, San Nikolas Eliza, jende guztia barruan erre zuten ere bai, oso aspalditik zetozen kontu horiek, ez? Orduan, Carlos Hirugarrena, azkenean, erabaki zuen, erregea zen, orduan, erabaki zuen bateratzea. Eta hor dago kontua, ez? Halako momentu hartan, 15. mendean, erabaki zuen bateratzea. Bateratze guziak orain ikusten dugu, oso ongi, ados guziak ez ziren. Jendeak nola hartu zen. Claro, haien baziren rezeloak eta olakoa, baina erregak dixit esaten zen bezala, erregak esan zuen eta kito, ez? Dokumentua irakurrita, dokumentuaren kopia batzuk gordetzen dira, originalak guztiak, gordetzen dira oraindikan, eta irakurri daiteke, eta orduan, irakurri ezkero agertzen dira, hori, hainbat zehapen, ez? Oso ongi islatzen du zenolako garrantzia zuen burgo bakoitzak, ez ziren hiruak berdinak. Adibidez, zinegotziak, udal bakarra egitean, zinegotziak ziren eta alkatea, ez? Eta orduan, zinegotziak banatzeko, burgoen artean, ez ziren guztiak berdin. Baizik eta San Zernin burgoak izan zuen 5 zinegotzi. San Nikolas 3 eta Nabarreriak 2. Eta hori zergatik? Seguruenik populazioaren arabera. Baina beti ere atzean, lurrazpian nolabait esateko, baziren liskarrak eta enbidiak eta holakoak, ez? Eta hola, osorik 10 zinegotzi, garai hartan esaten zen jurado. Ez zinegotzia, baizik eta jurado, eta udaletxea, udala instituzio bezala, zen la jureria. Zergatik, zin egiten zutelako. Jurar egiten zutelako bere karguetan, ez? Orduan, erabaki zen, osatzea, iraila hartan, eta urtero berriztatu behar ziren. Osokide berriek hartu behar zituzten postu horiek, ez? Zehazten da oso zehatza da, Santa Maria egunaren iraileko Santa Maria egunaren aurreko igande hurbilenean egin behar zen zin egitea. Horatu behar dugu, Santa Maria eguna dela irailaren 8, la Virgen del Rosario esaten dena, ez? Eta horregatik dator zinegotzi hitza? Zin egon, bai, zin eginik egonda, bai, zinegotzi. Orduan, urtero egin behar zen egun horretan. Nola egin behar zen zin egite hori ere zehazten da. Gurutzea eta berri onaren liburua fisikoki ukituz. Aretoan egon behar zen berri ona evangelioa irikitan,
bueno, ez, itxita, eta gurutze bat. Eta horren aurrean, eskua luzatu, ukitu, eta orduan formula esan, ez? Gero, esatu behar dugu, 3 burgoa zirela, ez? Haien artean, harresiak. Oso ongi defendatuta, haien artean, ez? Orduan, non eraiki udaletxea? Hori zen, bigarren erabaki bat, potente bat. Burgo batean jarri ezkero, eraiki ezkero, besteek hasi liratekeen pixka bat rezeloz eta ez. Orduan, bazegoen zoro bat, orube bat, solar bat, ez? 3 burgoen artean, erdian, gutxi gora bera, eta han, erabaki zuen erregeak eraikitzea, ez? Eta da orain dagoen tokia. Hori da. Zorube bat. Bai, kontua da, aldapa dagoela, Santo Domingo aldapa, bertan, Mañueta ere bai, hori guztia zen sakana bat, geologikoki zen sakana bat. Orduan, obrak egin behar izan ziren, nibelatzeko, arras jartzeko, eta hori guztia, ez? Eta egin zen. Eta han, eraiki zen udaletxe berria ez, udaletxe bakarra. Bien, kontua da, eraiki bitartean, udalaia osatuta zegoela. Orduan, bildu behar zen. Non bildu beharko zen, hori ere, aipatzen da, eta zehazten da hemen dokumentuan. Egin behar zen San Zerningo ospitalean, bilerak San Zerningo ospitalean. San Zerningo ospitala, ni ez nago oso ziur, baina pentsatzen dut zela ospitale zaharra, gaur egun museoa dagoen tokian, Nafarroako museoa dagoen tokian. Edo, usten du irikita pixka bat atea, ez? Edo nahi duten besteren batean. Kontua da, San Zerningo ospitalean zera biltzen ziren, ez? Bai, gero ados jartzeko ja... Hori ja beste kontua, bai. Eta gero, nola deitu, ez egon telefon horik, ez egon deus, ez? Nola deitu bileretara? Eskil baten bidez. Eta eskila jarri behar zen galea dorrean. Non zegoen galea dorrea, ez dago oso argi. Zonaldea bai ezagutzen da, baina zehatz eta mehatzen non zegoen ez dago oso garbi. Dirudien zegoen udaletxeari begira, udaletxea aurrean izan da. Eta eskerraldean omen zen, bazen dorre handi bat, oso famatua, la Torre Galea, esaten zen, zergatik bakarri defentsarako ez zelako erabiltzen, baizik eta ere bai hileta zigorrak betetzeko. Han, zera salatuak eta kondenatuak eta igotzen zituzten, goraino eta handi bota, lurreraino. Hori zen sententzia, ez? Eta ez bazen hiltzen, ala primera, lehen bizikoz, berri zigo eta berri bota. Hilarte ora, ez duten gastatzen ez askonik, ez polborarik, ez duz. Merke. Bai, merke. Orduan, paratu behar zen eskila. Eta eskila hori jota bildu behar ziren. Eta nola jakiten zuten noizen hilketa eta noiz bilera? Hilketa ezen iragartzen. Bale. Hori bakarrik, eskila hori zen bakarrik bileretarako deitzeko. Eta eskila zegoen tokitik botatzen zituzten. Bai, goiko aldetik. Bueno, ez dakit goiko aldean zegoen edo igual horma batean. Hori nik ez dakit, Eta ez dago argi, ez da geratzen inongo arrastorik, orduan ez da. Gero, juradoak, zinegotziak. Burgo bakoitzeko taldeen artean bazegoen nagusi bat. Osea, San Zerningo bostetatik bat zen nagusia. Gero, beste bi burgoetan berdin, bat zen nagusia. Eta horri deitzen zitzaion kap
kontua izan behar dugu, erabiltzen zen hizkuntza ofiziala, gaur egun bezala zen gaztelania, baina garai hartan ezen gaztelania, ezen gaztela, zen erromantzea, nafar erromantzea. Horregatik, nafar erromantzetik dator gero gaztelera, gaztelania, gaurko gaztelania, ez? Gaurko gaztelania sortu zen Nafarroan, euskera sortu omen zen bezala. Hemen sortu ziren bi hizkuntzak. Hori izaten dute adituek, behintzat. Orduan, kap bakoitza, kap horiek ziren burgo-buruak nolabait esateko. Kap hitza, latinetik dator, hortik dator kapo, mafiako hizkuntzan, hizkeran erabiltzen da kapo, kapitan ere bai, holako burua esan nahi du. Kabeza dator kap. Eta ze funtzio zituzten? Nagusia izatea, besteak ordezkatzea edo bozera mailea, nolabait esateko. Eta haiek eseritzen ziren, mai baten inguruan, maila ezen borobila, zen karratua errektangularra. Eta, baina eserlekoak ziren altuagoak, bestea baino altuagoak. Eta alkatearena dotoreago. Alkatea buruan eseritzen zen, jartzen zen ez. Eta gero, ezkerraldean, Sanzerninburgoko kapa. Eta ondoan, zinegotziak, besteak, juradoak, ez? Beste aldean, San Nikolas, eta haratago, Navarreria. Kapak eta gero zinegotziak ere bai. Eta horrela mosatzen zen bilkura. Oso zehatzen zegoen. Gero, beste kontu bat, gaur egun oso bitxia zaiguna, baina garai hartan garrantzia handikoa zena. Palioa eramatea. Prozesioetan, bakizue, edo apezpikua edo kustodia eramaten zela olako tramankulo baten azpian, olako babestoki bat oialez eginda, dotorea eta ziri batzu edo abe batzuen bitartez eutxita, ez? Normalean zortzi abe dira. Lehenengo aurrean bi, gero beste bi, eta txan beste bi. Haudan, abe horiek eramatea zen ohore bat. Orduan oso eskatua zen eta moskeatzeko oso motibo aproposa zen haien artean. Orduan, palio eramateko ordena ere bai oso zehaztuta zegoen. Alkateak eskuinaldeko lehenengoa zen. Burgo-buruak gero, kap horiek gero, eta zinegotziak azkenik zortzia bete arte, 10 zirenez, bi geratzen ziren beti kanpo. Eta hori oso zehazki zegoen egina. Gero, beste kontu bat, hiriko armarria. Horrek ere garrantzia handia zuen, baten zitzaion, nolako behar izan zen? Hor sortu zen, gaur eguneko armarria, Iruñeko armarria, hor sortu zen eta Karlos Hirugarrenak zehatz eta mehatz adirazita eta agindua. Eta zer jarri zuen burgo bakoitzeko zerbait? Ez, da gaurkoa da lehoia. Burgo bakoitza bazuen berea, eta mantentzen ziren. Oraindik ikus daitezke, adibidez, Sanzernin elizan berea, Sanzerningoa, San Nikolas elizan berea kanpoan dago, uste du dagoela Sarasate Pasalekuran aldean, han ikus daiteke, eta Navarreria hor non bait, ez dut gogoratzen non dagoen, baina toki batzuetan badago. Zituzten jarri asteburuan horrela bandera batzuk horre armarriarekin? Horiek dira ikurrak, aurreko ikurrak, ez? Eta gero Osasunaren kamisetan pasaren urtekoan baita jarri zuten burgo bakoitza. Bai, gogoan izan nahi dut, bai. Horiek dira, ikur horiek, ez? Orduan, bateratzekotan, ikur berri bat, armarri berri bat sortu behar zuten. Eta orduan, erregeak ala zehaztu zuen. Armarriaren ondoa urdin izan behar da.
bere hizkeran, ez bakarrik romantzez, baizik eta heraldika hizkeran ere bai, deitzen da azur, azur. Lehoi bat, baina lehoia ez nolako lehoia, lehoi ibiltaria, eta ez igolaria, esateko. Esaten da pasante ibiltaria, eta ez rampante, ez trepatzeko, ez igotzeko, ez? Eta zergatik lehoia? Pues indarra dirazteko, Nafarra, Iruñeko jendearen indarra, ez? Lehoia da oso erabilia eraldikan, oso erabilia, eta arranoa, biak, arranoa. Arrano beltza nago, adibidez, lehoia San Mamesen, Los Leones, hori argi dago. Estatu Batuetan arranoa, ikurra da arranoa, arrano burutzuria, arrano berezi bat. Orduan, arrano eta beti izan dira, arrano eta lehoia eraldikan oso erabiliak izan dira aspalditik. Bitxea da, ze gero herrietan naturako elementuak hartzen dituzte. Bai. Kopiatuz nola baita esateko, baina bai, erabiltzen dira. Lehoia, ez dakitzen, Leon probintzian, lehoia erabiltzen da ere, bai. Oso erabilia da. Eta, Carlos Hirugarrenak erabaki zuen lehoia erabiltzea. Nolako lehoia? Hori, ibiltaria. Ze kolorea? Zilar kolorekoa. Bere hizkeran argent deitzen da. Baina mingaina eta txaparrak gorri. Hori bai, eta batzutan hori ez da mantendu. Baina zehazten du. Bai, batzutan bai ikusten dira, beste batzutan ez, pintatu gabe. Baina berez gorri mingaina eta txaparrak. Izan behar ziren gorri. Izena da geulas, hortik gules, gaurko heraldikan erabiltzen da kanpo de gules, eta horrek esan nahi du gorri, kolore gorria. Gero inguruan, Nafarroako katea, Nafar katea, urri kolorekoa ere bai, eta ondoa gorri, eta horrela egin behar da armarria. Eta ez bada horrela, gaizki dago. Eta zehaz eta mehaz dago, eta horrek sortu zuen, orain anekdota kurioso bat, pasadizo kurioso bat, barkatu, gero, beste detalle importantea, errege koroa, urri kolorekoa, jarri behar da ere bai. Nola baita dirazteko, Iruñeko erregea, zen el reino de Pamplona. Iruñeko erregea, gero Nafarroako erregea, izango zena. Erregeak izendatu, koroatu behar izan zituztela katedralean eta koroa jarri. Orduan, koroa ikur moduan agertu behar zen Iruñeko armarrian ere bai. Eta kolore urre kolorekoa, gainera. Eta horrek sortu zuen, bere momentuan sortu zuen hori pasadizo bat, nahiko kurioso, nahiko bitxia, eta izan zen, Bigarren Republikaren garaian, hori pensatu behar dugu, joan den mendearen, hogeita hamargarren, hamarkadaren hasieran, hogeita hamaikatik hogeita hamaseira, Republika, jarri zen. Eta orduan, Republika erregaren kontra dago, erregetzaren kontra dago. Eta orduan, koroa aldatu nahi, kendu, lehendabiziko kendu nahi zuten, toki guztietan. Espainia osoan. Eta udaleko zera armarrian ere bai. Baina kentzea, nahiko gogorra ematen zuen, ez? Eta orduan, bilatu zuten olako zeharbide bat, olako zera, trikimailu bat zera egin zuten, heraldikan badaude koroa mota batzuk. Errege koroa, imperio koroa, imperial, beste batzuen artean, eta gero badago beste bat, arresi koroa,
korona mural deitzen zaio. Eta ez da koroa bat, baizik eta marrazki bat egina koroaren formarekin, itxurarekin, baina ez era arresiz osatuta, dorreak eta dena. Orduan, puntak ordez dorreak dira. Osantzekoa, baina korona mural. Eta zen, jazta, horrela, jarriko dugu, olako koroa bat, eta jazta, egina, ez dago erregerik, eta hola. Kontua da, hor ere bai, heraldikan sakonduta, olako koroak ez du adierazten erregerik ez dagoela, herrialde horretan edo herri horretan, ez? Erregerik ez dagoela. Baizik eta momentu horretan errege gabe dagoela, baina egon beharko. Orduan, jarri zuten eta jarri zuten. Aldatu zuten armarria, baina aldatu zuten ere bai zera erraldoien konparsa lehenengoa da erregea. Eta erregeak darama koroa bat, ez? Orduan, koroa hori aldatu nahi izan zuten, momentuz kendu, eta badago argazki bat, eskamila batzuk izan ziren. Eta gero, paper guzia, klaro, paper ofizialetan ikurrak daude, orduan hori guzia, eta sigiloak eta dena, hori guzia aldatu behar zen, ez? Zer gertatu zen? Hemen, Nafarroan batez ere Iruñan, jendea, giroa zen nahiko eskuindarra, nolabait esateko, ez? Eta orduan, koroa kentzearena oso gaizki ikusi zen, ez? Eta hasi zen, kanpaina bat egiten, momentu hartan, zera koroa berreuskuratzeko. Eta argudio nagusia izan zen privilegioa. Ezke privilegioan, agertzen da zehatz eta mehatz nolakoa izan behar den hori, zera ikurra, eta batez ere koroa. Eta azkenean, atzera bota behar izan zituzten. Eta orain berriz kendu zen dena, eta berriz aldatu zen, eta berriz jarri zen koroa, errege koroa, ez? Toki batzuetan izan ezik. Eta oraindik ikus daiteke koroa, olako koroa bat, armarri koroa, zezen plazan. Zezen plazan, ate nagusiaren gainean, badago Iruñeko ikurra, Iruñeko armarria, eta koroa oraindik da bestea, armarri koroa. Oso bitxia da, paseatzekotan handik, begiratu pixka bat gora, eta ikusten da oraindik han. Zergatik ezen aldatu ez dakit. Ez dakigu, inork ez daki. Udalak aldatu zuen lehendabiziko, baina gero ez zuen zuzendu, etan geratu zen. Horrela ditugu arrastoak. Bai, arrastoak geratzen dira, bai. Hori da. Bueno, pues armarria. Gero, osatu behar zen ere bai, kutsa bat, arka izenekoa, ez? Eta zehazten da nolakoa izan behar zen. Aritz zurezkoa. Hiru zerraiakin, hola egiten ziren, beti dani aspalditik egiten ziren olako kutsak, gauza importanteak zera gordetzeko, ez zerraia bakar batekin baizik eta normalean hiru. Eta orduan, han gordetzeko ziren ezera privilegioak, dokumentoak, zigiluak, armarri berriarekin, eta zutoiala, estandarte, zutoiala ere gordetzen zen han. Eta gero, hiru zerraila, hiru giltza. Giltza bakoitzak, kap bakoitzak izaten zuen. Ez alkatea, baizik eta kapek. Beste batzutan egiten zen, ez bakarrik olako kutsak, baizik eta dokumentuetan ere bai, egiaztatzeko eta balioztatzeko egiten zen sigilua, ez? Argizariz osatua, eta gero sigilua zen eraztuna. Erregea zuen eraztuna, eta orduan argizariaren gainean, bero, jartzen zuen, eta hori zen el sello. Horregatik batzutan, badago eraztun batzuk esaten zera anillos de sello. Horako irudi bat dutenak hor, ez? Eta orduan, balioztatzeko, igual, baziren dokumentuak, 7
zigiloa zituztenak. Eta zazpitzerrailak, kutsako zazpitzerrailekin. Hau, honek zeukan 3. Gero, beste gauza batzutan, agindua zen, eta nagertzen da, privilegioa, dokumentua hori kaleratu, eta 10 egunetan burgoen arteko mugak kendu behar ziren. Mugarriak ziren jarrita, orduan horiek fuera. Baina kuriosa zen, mugak bai, mugarriak bai kendu behar ziren, baina arresiak ez. Arresiak botatzea lan handia eskatzen zuen, ez? Orduan, arresiak ez. Baizik eta utzi erortzen, abandonatu nolabait esateko, ez konpondu, eta poliki joango ziren erortzen. Burgoen artekoa, kanpokoa ez. Kanpoan, Iruña osoa, arresi batez inguratuta geratu zen, ez? Baziren, burgoen arresiak eta utsuneetan portalak jarri zituzten. Orduan, kanpokoak bai, zera mantendu behar ziren, baina barrukoak ez, tartekoak ez. Gero, badago beste detaile bat, adierazten duena, hasiera batean akordioa edo adostasuna ezen hau batekoa. Osea, bazegoela jendea kontra, ez? Orduan erregeak dokumentu horretan azaldu behar zuen, eta agindu zuen oso zehatz, ze isunak jarri behar zitzaizkien, zera kontrakoei, osea, privilegioen kontra egongo zirenei edo egingo zutenei, orduan isuna. Eta da, 1000 marko, ezen makala, 1000 marko, beste isun mota batzuk agertzen dira, eta gero komentatuko dugu ere bai, ez? Eta hortik lortutako dirua, gainera, zehazten da, noren alde, nora joan behar zen. Laurden bat udalari eman behar zitzaion. Beste laurden bat herriari. Eta erdia, beste 2 laurdenak, hiria gotortzeko. Hori oso importantea zen, arresiak mantentzeko eta eraikitzeko. Eta gainera baziren beste zigor batzuk, isuna ez ezik, auzo gabetu, edo deserriratu, edota erbesteratu. Nola bere izkeran esaten despopular, edo holako hitz bat erabiltzen da. Herritik bota, edo auzotik bota, depende, edo zera kanpora bota, erbesteratu. Zalantzak izango balira, zera privilegioa interpretatzeko orduan erregeak zuen hitza. Erregeak erabakiko zuen, eta zera erreklamaziorik gabe. Osea, erregeak esan da, akao, ez dago beste biderik ja erreklamatzeko. Horretaz baliatuz, zera Republika Garaiko kontrako jendeak eutsi zion horri, ez? Ezke erregeak esan zuen. Garai hartako erregeak, eta hori mantendu behar da. Obale. Gero, agertzen dira beste arau, oso araudi luzea eta zehatza, salerosketarako. Nolakoa izan behar ziren salerosketak, erosteko prezioak eta saltzeko prezioak eta alakoak. Zera saltzekotan, zera azoketan eta hola, arraultzeak edo arrainak edo historiak, saltzekotan neurriak behar ziren, neurri materialak garai hartan, ez? Eta adibidez, udaletxean mantentzen da oraindikan holako ziri bat, abe bat, da, neurriekin, ziria, bara, pulgada, ez dakizer, neurri horiekin markatuta, eta hori zen ofiziala. Hori ere, horretan ere bai badago, pasadizo berezi bat, tramankulo hori, ziri hori, abetxo hori,
agertu zen behin, olako udaltzean, olako tegi batean botata, ez? Eta garbiketa egitean hori atera zuten botatzeko, zakarrontzia botatzeko. Eta orduan, bazegoen, hori joan den mendean, osea ez dela inbeste. Bazegoen, zera, atezain bat, ordenantza bat, oso, Iruña asko maite zuena, eta gauza horiek maite zituenak, ez? Eta konturatu zen, baina hau da, neurri bat, neurri ofiziala gainera. Eta horrek salbatu zen, eta horregatik oraindik mantentzen da. Badago gordeta, eta mantentzen da bestela, zakarrontzira joan izan zen. Iribertegi, bere izena. Oso merezi du aipatzea, ze gizon horrek gauza asko egin zituen, atezaina zen, besterik gabe. Baina gauza asko egin zituen eta Iruñaren alde. Orduan, zeintzu ziren ohizko faltsaketak, trampak, salerosketan egitekotan. Pues adibidez, arrainkiak. Arrainak saltzeko, hemen ze arrain mota saltzen ziren. Itxasotik ekarriak, ez? Baina errekan zera arrainduak ere bai, harrapatuak, ez? Hemen batzuk ziren arrantzaleak, Arga ibaian, Madalenan adibidez, baziren. Eta orduan, mantentzeko, bakizu, hotzean mantendu behar dira, ez? Edo izotzekin, izotza ezen oso ohikoa, garai hartan, baina uretan bai, ur hotzetan bai, ez? Eta orduan, pisua neurtzekotan, batzutan oso bustita zeuden, eta orduan gehiago pisatzen zuten, ez? Eta hortaz, baliatzen ziren saltzaileek, trampa egiteko eta diru gehiago lortzeko, ez? Eta orduan, agintzen du, balantzetan, platertxoak zulatuta izan behar ziren. Ura joateko, eta orduan benetako pisua markatzeko, ez? Adibidez hori. Eta gero, balantza faltsatuak ere bai baziren, orduan, hori guzia ere, zaindu behar zen, ez? Ikustatu behar zen, inspekzionatu. Nork, juradoek, zinegotziek beraiek. Ez egon polizia, printzipioz, gero bai, ez? Baina, haiek ziren arduradunak. Hori guzia betetzen zela egiaztatzeaz, ez? Orduan... Hamar pertsonen artean egongo ziren lanpetuak, Claro, hori da. Beren funtzioa zen bat, adibidez, talezkale ibiltzea eta ezapetan ibiltzea. Ea neurri guztiak ongi zeuden, zepatzeren neurri gehiago, ez? Orduan, egin ziren ikuskariak nola baita esateko, ez? Los inspektoreak, ez? Baziren araututa beste gauza batzu, nahiko bitxia gaur egun, ez? Zigorrak ziren adibidez, jarriak, ez? Jainkoa, Ama Birjina eta Santuen kontra arituko direnentzat jartzeko. Kalean adibidez ikusten baldin bazen, horren salaketa egin, hau ez dakit, jainkoaren kontra hitz egin du, edo bota aldu, olako madarikazio bat, ez? Horren isuna, ere bai. Ere bai, ikustatu behar zuten jaiegunetan jaia gordetzen zela. Bai dendetan, bai azoketan, bai ofizioetan, toki guztietan, jaiegunak jai. Gero, karrikak ere bai, kaleak. Nola zaindu, nola... Bazen, udalaren ardura ere bai. Garbiketa haien ardura. Osea, garbitu behar ziren, ez aie garbitu, baizik eta ikustatu, ez? Konponketak ere bai, hautsitako harriak, berriz jarri eta hola, ez? Arautzen zen ere bai, etxeetan kale aldeko lorontziak nola jarri behar ziren, eta zen bat. Osea, etxe bakoitzean, barruan nor nahi duena, ez? Baina kale aldera, lehioetan eta balkoietan eta hola, lorontziak nola jarri eta hori ere araututa dago privilegioan. Baina erortzeko
arriskuaren Bai, edo bustitzeko, edo gero ureztatzekotan bustitzeko zera arriskuan, eta hori guztia, bai, araututa dago. Gero, eskaleak ere bai, eta hor nahiko bitxia da, osea, eskaleak ezin ziren egon kaleetan, diru eske, ez, jendea diru eske, pobreak ez baziren, osea, pobreak bai, baina, omen ziren, pobreak ez zirenak, ez dakit nolakoak ziren, baina horiek ez, eta pobrea bakarrik. Eskatu eta nola kontrolatzen zuten, ez dakit, baina hori kontrolatu behar zen. Zuten ziren galditzen zu, Auskalo, edo igual ondokoari edo auzokideari, horrek diru asko dauka, baina ez. Bai, guretzat oso iritzia da, ez? Nola egiten zen, nidea. Gero erreka, ibaia ere zaindu behar zen, eta hori udalaren ardurapean zegoen. Adibidez, ibaitik goiti, aguas arriba esaten den bezala, ez? Argatik goiti, garbiketarik ezin zen egin, logiko, ez? Ibaitik bera bai, beitik bai. Baina goitik ez, jendea hartzen zuen ura handik ere bai. Eta animalia hilak ez bota, ez usteltzeko, ez? Ez kalkutan bezala botatzen da denetarik, ez? Gero, beste gauza bitxi bat, baziren umezurtzak ere bai, haiek biltzen ziren etxe batean, la casa de los huérfanos, esaten zen, hori ere araututa zegoen bere araudia da oso, antolamentua oso bitxia, igual beste batean komentatuko dugu, baina han biltzen ziren, ez, umezurtzak, eta umezurtz asko ziren, ez gutxi. Baina jendea batzutan adoptatzen zituzten umezurtz horiek, ez? Orduan, umezurtzen adoptatutako, umezurtzen aitak, ez egon tabernetan. Hori ere, udalak zaindu behar zuen. Ezin ziren egon tabernetan? Bai. Eta hori zergatik? Ardura zutelako ume bat zaintzeko, ez? Eta orduan, edo ez pasatzeko, ez? Jendea pasatzen zen, tabernetan egun erdia, egun osoa ematea, ez? Ikusten baldin bazuen, zu, zer? Venga, etxera, hala. Eta umezurtzen aitak ez ziren aitak? Hori egia. Ez dira aipatzen, baina umezurtzen aitak, bai. Beste lako aitak, ez, gainera aitak, ez amak, aitak. Dirudienez, bazegoen nolako, ez dakit abuso edo, ezin dugu irudikatu nolako gizartea zen, ez? Baina jendea, dirudienez, tabernetan egoten zen, franko, dirudienez. Gero, dendak. Dendak gaur egun bezala ere bai gertatzen da, eta araututa dago, baina garai hartatik dator, gauza bada denda, lokala, tokia, gela edo, baina beste gauza bada aurrealdea, kale aldean agertzen dena. Eta batzutan ikusten ditugu, gero eta gutxiago ikusten dugu, ez? Baina auzoko dendetan, batzutan kutxa batzuk edo erakustoki batzuk ateratzen zituzten kanpora, eta han fruta eta saltzekoak jendea ikusteko, kaletik ikusteko, ez? Hori araututa zegoen, eta orduan oholeriak, oholeri batzuen gainean jartzen ziren, ez? Orduan, oholeriak ez atera gehiegi, hori zaindu behar zuten ere bai zinegotziak. Araua zen bieren ziri, neurria, bara, 2/3 de bara, atera zezaketen, ez? Baina gehiago ez. Eta orduan, hori ere, ez dakit, igual joango ziren olako neurri batekin neurtzera, ez? Zinegotziak, kalez-kale. Eta gero, ofizialek ez egin lana kalean. Dirudinez, zapatagintza, ez? Zapatariak, igual, ateratzen ziren kalera, bankutsuarekin, eta taka, igual, bero handia zegoelako barruan, edo ez dakit, zergatik, ez? Ohitura zen ateratzea, ez atera. Hori ere, araututa dago, batez ere, pasabidea libratzeko, kaleak estuak ziren, gaur egun
baino estuagoa normalean, eta orduan, libratzeko, jendea pasatu ahal izateko, eta gurdiak eta dena. Eta gero plazetan ez egin zamalanak, kaletan bai, baina plazetan ez, nik hori ez dut ulertzen oso ongi. Dirudienez, traba handiagoa egiten zen, plazetan, gurdiak eta izanik, kaletan baino, ez dakit, baina horra gertzen da. Eta gero, hori, komentatu duguna ez, juradoak kalez kale ibili behar ziren, ostatuak ere bai ikustatu, ea presioak ongi zeuden, neurogailuak ere bai ikustatu, komentatu dugun bezala ez. Gero, olerien kontua berriz hartuz, zuraura eta hiltzeak eraikitzeko egiaztatu, erekinak egiteko ere bai, ea zura ona zen edo txarra edo, eta hiltzeak ere bai. Eta gaizki baldin bazen, material hori, gaizki baldin bazen, plazan erre behar zen. Osa ez konfiskatu edo, ez, erre eta plazan, jendeak ikusteko. Nola baita esatu ba. Lotxa pasa dezaten. Dirudinez, edo ikasteko, euskalo ez. Gero ere bai, arautzen du birsalmenta. Saldutako edo erositako gauzak berriz saltzen ziren. Orduan, birsalmenta ere arautzen zen. Zergatik, segurenik espekulazioa ekiditzeko. Segurenik. Espekulazioa gertatzen zen, batzutan urarekin, beste batzutan zerekin, olioarekin, baina larriena zen ogiarekin, irinarekin, horregatik hemen Iruñan eraiki zen el binkulo, etxe haundi bat, han irina gordetzeko, almazenatzeko batez ere, olako gora beretan gertatzekotan, koltsoia egiteko, ez? Gero, finkatzen ditu ere bai soldatak, igeltzeroen soldatak, arginen soldatak, arotzen soldata eta olako. Ofizioetan ere bai soldatak, jabea esena baizik eta beren ofizialak, soldatak ere bai finkatuta daude. Eta gero ja iritik kanpo hiri inguruan, terminoan esaten den bezala, baziren zoroak eta olakoak ez. Eta maztiak baziren jarrita. Gaur egun ez dago. Baina maztiak jartzen ziren adibidez eskabako maldan, eskabamendiko maldan, behian, gaur egun Orbina eta inguru hartan, han ziren mazti batzuk, batez ere ez ziren oso mazti honak, sekulan ere ez dira izan, tokia ez delako oso aberatsa ez. Orduan erabiltzen zen txakoli egiteko. Iruñeko txakoli fama izena bazuen, ez? Orduan, maztietan ezin zen ehiztatu trabukoz edo perdigoiez. Zergatik, maztxak ez apurtzeko, ez? Gero, ezin zen egin zu etxeetan tximiniri gabe. Eta hori ere ikustatu behar zen. Zergatik, zutea zabaltzeko arriskoa handia zelako, ez? Etxeak ziren zurezkoak batez ere. Etxe sendoak bakarrik jauregiak eta batzuk, zura nahiko bazen, franko bazen. Orduan, hori ere ikustatu behar zituzten, ikustatu behar zuten zinegotziek. Izuna zen, 20 libera, zuaren kontuak, ez? 20 libera eta barkameni gabe. Han ezin zen, behin izuna jarrita, ezin zen barkatu. Barkatu ja ez dute egingo berriz, begira ja konpondu dut, begira, ez. Ordaindu behar. Gero, beste gauza bat, gaur egun oso bitxia dena da, urzikina bota. Ez egoen sanamendurik, ez egoen odirik, ez zen deus. Hori egin zen, 18. mendean. Ordan, jendea urzikina eta zikinkeriak, behar dugu pisontziak zirela eta olakoak ez.
Bai, kanpora, ez. Kanpora, Leiotik kanpora, ez? Ongotzien kaleak. Hola. Horregatik lau beti maldan eta baziren zera kanalizatuta, ez? Urzikina joateko. Zaten dugu San Ferminetan, baina... Bai. Orduan, ezin zen, zikinkeriak eta urzikina, bota gaueko 10etan baino lehen. Osea, hortik aurrera bai. Eta beti ere, botatzean, agua ba, oiua emanez, ez? Oiokatuz. Abizatzeko, logiko, jendea pasatzeko. Zerbait gertatzen baldin bazen, istiluri gertatzen baldin bazen, izuna, logiko, baina gero ere bai, arropa, zikindutako arropa, konpondu behar zen. Ez ordaindu, baizik eta konpondu. Nahi bazuen ordaindu behar zuen, baina gutxiz konpondu bai. Beste gauza bat arautata zegoena zen kiratza. Zegoen, segun ze ofiziotan, kiratza ateatzen zen, eta oso osasun aldetik oso txarra zen. Adibidez, hori gertatzen zen batez ere larruginekin kurtidor, esaten den, larrua, lantzen zituztenak. Erabiltzen zituzten oso produktu toksikoak. Eta kiratza handia zen. Horregatik, gremio hori guztia atera zen hiritik kanpo. Eta badago oraindikan eskabari begira, eta koneratik behan, badago auzo bat, orain abandonatu eta utzia dago, el barrio de Curtidores, barrio de las Tenerías esaten zen. Eta oraindikan badago, eta bidea badauka. Han azkeneko etxea erre zen, eta oraindikan erreta dago, okupazirelako, oso, orduan, kiratza ere araututa zegoen. Arropa garbitzen zen errekan, ez etxean ez zegoen urik, errekan. Hori ere araututa zegoen, eta araututa zegoen Burlatako zubitik Errotxapeako zubiraino. Tarte horretan araututa zegoen. Ezen debekatuta, Errotxapeako zubiaren ondoan han garbitzen zen, batzen emakumeak, garbitzaileak. Han, gero Burlata mugan ere bai baziren, han garbitzen zituzen bai. Ibidaldia handia. Bai, eta maldatzua gainera. Bai, horako zama handia zera baten gainera. Burlatan adibide, Burlataldekoan, Redin azpian, han joaten ziren, etxeko garbitzaileak, baziren emakumeak, bere lanatzen hori ez, etxe ibili, bezero finkoak zituzten, arropa txikina hartu, garbitu eta buelta ez. Eta han bereziki, Errotxapea ez, beste alde, Burlata mugaren inguruko horretan, Redin azpian, han apaiz gaitegiko arropa garbitzen zen, seminaristen, sotanak eta apaiz kantziak, han garbitzen ziren, toki berezia zen ere bai. Gero arraintza, esan dugu errekan, arrainak ateratzen ziren, txipak eta madrilak eta amorrainak eta barboak eta debekatuta ziren gaur egun bezala. Errestatzeko sareak, redes de arrastre, ondo guzia ondatzen nuelako ez. Eta, baina batez ere, zainduta zegoen, maiatza eta ekaina aldean. Diru direnez, hori zen azitzeko tenorea edo, orduan, han. Gero, Iruñetik kanpo baina terminoan, zoroak askotan bide baten bide ertzean zeuden, ez? Orduan, arautzen du, zehaztitameaz jartzen du, jabeek, zoro bakoitzeko jabeak, ardura hartu behar zuen, bere pareko bidea, bide tartea, garbitzeaz eta mantentzeaz. Ez egoen gaur egun kamineroak bezala ziren, ez, hor bakoitzak
Gero elurra ere bai, etxe bakoitzeko jendeak garbitu behar zen elurra etxe aurrean. Nik hori ezagutu dut, arau hori ezagutu dut txikita garaian eta hola. Eta hau da, pixka bat gutxi gora bera, privilegioaren kontua. Bueno, orduan gai hau ja bukatutzat Hori da. Uzten dugu, eta gero hurrengo egunean jarraituko dugu Sarasate pasalekuaren... Ez Sarasate pasalekoa bera, baizik eta hurrengo birmoldaketa, proiektua hasiko da, gutxi barru, birmoldaketa proiektuak harrapatuko duen zonaldea, eta da, Sarasate pasalekutik hegoaldera, lehendabiziko tarte hori. Binkulo plaza, inguru hori. Hor trafikoa bakarrik aldatuko da, baina badago bere historia, eta gaur eguneko eraikinak ez ziren. Orduan, ikusiko dituko hori guzia. Primeran, hurrengora arte. Hurrengora arte, eskerrik asko. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, ostirala, eguna euri kontuekin hasiko dugu, baina arratsaldean ostarte zabalak irekiko dira. Kantauri isurialdean zerua estalita egongo da eta zaparradak egingo ditu noizbehinka. Arratsaldean atertu eta ostarteak irekitzen hasiko dira. Gainerako tokietan tanta batzuk egin ditzakeen arren zailagoa izango da euria egitea, eta arratsaldean zerua nahiko garbi geratuko da. Temperatura maksimoak 16–19 gradu artekoak izango dira, eta eguneko minimoak egunaren amaieran neurtuko dira. Gauean nabarmen hoztuko du. Iparraldeko haizea ibiliko da goizean, eta arratsaldean ipar-ekialdera egingo du. Larunbatean eguzkia eta temperatura maksimoen igoera. Egunsentia, ordea, hotza izango da, eta ohiko bailara itxietan lainoa sartuko da. Temperatura minimoak baliteke 5 gradutik behera jaistea, barnealdeko zenbait lekuetan. Goizean, pixkanaka eguzkiak giroa goxeatu egingo du, eta eguerdi inguruan temperatura 20–22 gradu ingurura igoko da. Ekialdeko eta ipar-ekialdeko haizean, bizkor jaitsiko da temperatura eta gaua, berriro ere hotza izango da. Igandean ez dugu aldaketa handirik espero, giro hotza izango dugu egunsentian eta gauean, eta temperatura epela eguerdian eta arratsaldean, balio maksimoetan aldaketarik gabe aurreko egunarekin alderatuta. Oskarbi egongo da ordu askotan, eta ekialdeko eta ipar-ekialdeko haizea ibiliko da. Egunsentian bailara batzuetan behe-lainoa sortuko da. Gaurkoz hau izan da dena, astelehenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Asteburu ona pasa, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.